Esan ez nun espero eta asko gustatu zait eta gaina iruditzen zait oso ondo bideratuta zeola gaztei begira. Emozioak eta informazioa nahasten saiatu da eta nik uste eraginkorra badiela eta gehiago imar diela horakok. Badakizu ez zeintzuk diren trafiko istripuk gehienen atzean dauden kausak? Ikusi behatik gu mina hartze baldin badeu ezin deula piezak aldau eta kontu zibili berdeula. Oso interesgarrixe da harrigarrixe, zeba ez da askotan ikusten hola situazioetan pasatzen dira. Ehundaka talka izan ditut eta makina bat istripu. Ordezko piezez josita nago. Hankak eta besoak 11 aldiz aldatu dizkidate. Jarduerak aurrea egiten duenala, bereziki testigantzak entzuten dituztenen, ja apaltzen juten die eta ja gaien sartzen hasten die eta bueno, ja seriotasunez hasten die eta normalen isildu egiten die. Honek lortu du, bai, lasaitzea, entzutea, arreta eskaintzea eta nik uste dut barneratzea. Esaten ari dana ulertzea. Bai. Istripu ondagun ez dala bakarrik istripu atzetik ekartzetun kontzekuentzik da nahi. Bai pasauzako dena familixei da hor lan nahi dena. Goizeko 5 zian eta eskoitear gazte bat, zetorren bere BMW-akin, abiadura handian, geratu genuen, sekan eskubiko aurreko argia fundituta, gidabaimena eskatu genion, etxian zeukan, eta begiak gorri-gorria zeuzkan. Itzeitezun bakoitzean alkoholu zaila sekan. Baldakizue, oain dela 5 urten nuntzeon mutil hau. Hementxe, zuek zaudeten lekuan eserita. Tristea dela, festa batzutatik, kuerga batetik, alkohola, velozidadea, drogak tartin diala, momentu baten bestea, zerraldo biltzea, eta ez dago bueltaik. Eta buelta hori, kaja baten entzezu etxean. Diferentia da, bat-emate kontatzio hori bizidun bat kontatzia da asko laguntzeu empatize sortzen pertsona segiko. Niretzako guzti aldatu zen, adibidez, eskolan aurrek ez zidaten onartzen eta beti egoten nintzen patioan bakarrik inorekin jolastu gabe eta hola. Eta oso gaizki pasatzen nuen. Orduan, etxera iristen nintzenean, konfiantza dagoen tokira, nire amarekin ordaintzen nuen. Eta esan izan dizkiot astakeriak. Adibidez, zure erruagatik hau, zure erruagatik beste ura. Gogorra. Hori pasatzen momentutik asko aldatzea da zeuru nago. Eta oso zaila izango ala hortik aurrera bizitzen segitzea.